Katalunian tsunami demokratiko bat eragin dute. Eta gaur, Donostiako kaleak ikusita esan dezakegu, olatua iritsi dela Euskal Herrira, eta gehiago iritsiko dira, zorionak! Estamos ante una enorme injusticia. Estamos ante la voluntad de castigo ejemplarizante que nada tiene que ver con la verdadera justicia. Han eta hemen, konponbide demokratiko bat behar dugu. Herritarrek euren etorkizuna, libre eta demokratikoki erabaki alizatea, aintzat hartuko duen konponbidea. Ura bere bidean doa. Defendatzen ari gara katalanen eta euskal herritarron etorkizuna, erabakitzeko eskubidea. Etorkizuna erabakitzeko gaitasunean sinestu behar dugu. Gure erabakitzeko gaitasuna gurea da. Eragotzi dezakete, baina ezin digute kendu. Jendearen ahalmenean sinesten dugu. Herritarron garaia da. Alduntzeko garaia da. Ekintza kolektiboak jendea ahaltsu bilakatzen duelako, zailtasunak eta harresiak gainditzen eta gainditzeko gai izan arte.